Hortarako da lege hau. Harremanik izan ez dezaten. Ze badakite euskarekin harreman goxo bat dagoaten momentutik, Nafarra horiek haien jarrera aldatu egingo dela. Baina bai gogoratzen dudala momentu hori, ba, ikasten ari nintzela, ez, eta Nafarroako egoera, eta eta batean, ez, banekien existitzen zela, baina data, sortze data, legearen sortze data. Eta gogoratzen dut, kriston harridura hartu nuela, ze nire egungo logika horrek, ez, ez dakit zenbat urte izango nituen, ba, ama piko, ez, niretzat momentu horretan, eta, bueno, arkaikoa zen lege, ez, nola gerta daiteke, ez, lege, mota hau, 80. hamarkadako bukaeran sortzea, ez? Eta bai gogoratzen dudala, igual momentu horretan izan nintzen kontziente, ez? Joe, nola izan daiteken urte horretan sortu eta ze motatako legea, ez? Hain euskaldunen eskubideak urratzen dituen lege hau. Aitaren herria Lizarraldean dago, Morentin herri txiki bada eta udarakan pasatzen genituen txiki txikitatik, abuztu osoa. Orduan ja ordutik ohartzen nintzen euskaldunak ginela ia kasi extraterrestreak, extralurtarrak herrian. Kanpokoak ginen denak, esan nahi dute zeuden bertako nire adineko ume euskaldunik. Eta hor oso txikitatik sentitzen nuen hori, ba, ezberdintasun hori. Ulertuta ere hori beraiek ezin zutela, osea ez zeukatela, ez zela existitzen ere aukerarik ikasteko euskeraz. Eta bueno, gainera oso politizatuta kontua, oso txikitatik euskaldun izateagatik eta erraditzen gintuzten, eta bar. Legearen kontzientzia nik noiz, esango nuke nera bezaro, bereziki berso munduan murgildu eta euskalgintzan parte aktiboago bihurtu nintzen garai hortan, hartu nuela lege bat zegoenaren kontzientzia. Nik oso umetatik ezagutu dudala, Gorritin, esan dezagun ere euskaldunean, errealitate bat zegoela, ez da bakarrik euskeraz egiten zelan ia guztia, baina, bueno, han euskaldun izan zintezkeen, errotulazioak euskeraz irakurtzen zenituen gauza batzuk, aixia, harremanak euskaraz egiten genituen, bueno, orduan bereziki bersora urbildu nintzenean, 13-14 urterekin, karo, nerezako hori paradisua zen. Urrengo asteburuan berriz, Irurrera joaten ginen, aitaren herrira, eta han guztiz kontrako errealitate bat zen, bai paisaia linguistikoa, bai harremanak, nire aitaren familia, bon, nire aita erdalduna da, gaztelaniaz egiten du, 100%, eta guk bueno, gure amarekin eta nahiarekin euskaraz, aitarekin gaztelaniaz beti danik. Bai, gure ikerketa abian jarri zen 2019an eta berez gure gaia zen aniztasunaren kudeaketa demokratikoa. Baina orduan egin genituen 2019an egin genituen Baztan, Berriozar eta Castejonen herritar mailak eta gizarte foroak. Eta orduan galdetzen genien zer da Nafarroa zuretzat eta zer gustatuko litzaizuken izatea, ez? Baina Nafarroaren gatazka propio bezala identifikatzen zuten eta aipatzen ziguten behin da berriro, bai Baztanen, baina baitare Castejon edo Berriozarren, euskeraren kudeaketa. Eta kudeaketa horrek sortzen duen polarizazioa eta bar. Orduan gatazka. Nik umetatik ikusi dio daitari min handi bat berak etzuelako euskararik ikasteko, euskararik jasotzeko suerterik izan. Eta nik bereziki bersoari heldu nionetik oso begibistan izan dut nire aitak asko sufritu duela bere semea ezin ulertu horrekin. Nik uste dut bigarren identitatea edo gaztelaniak ematen digun identitate hori ez dugula aztu behar, inposatutako identitate dela orain dela oso aspalditik eta gaur bizi dugun egoera ez dela kasualitate bat, bai. Mendeetako
zapalkuntza izugarri baten ondorioz datorrela hau. Orduan, bigarren identitate erdaldun horren azpian, identitate euskaldun bat bizi dela nik hirurren ikusten dut gaur ere. Bai, egiten duena da, guri sinetxarazi bi nafarra daudela, sinetxarazi Nafarroa iparaldean ba, euskaldun batzuk gelditzen direla, bai, baina egin nafar-nafarrak ere ez direla, pixkat gehiago direla baskongado batzuk, ez? Eta gero, ba, a ber, euskara nafarroan, ba, ez, asmakizun bat dela, eta hemen, eta ez nahi zarinik izan ginen horrek gaur egin behar gaituela esaten, eh? Baina ez ezagun aztu, geruza honen azpian, nafarri izate hori nik euskal izatearekin lotzen dudala eta kontzientez bagara ere keinutiki askotan ikusten dela ba, irurreko bat eta gorritiko bat ez direla bat ere desberdinak. Ez dago nafar identitate bakarra. Ez dagoen bezala ere euskaldun identitate bakarra edo espainol identitate bakarra. Nafarroa osoko herritarrak elkarrizketatu ditugu, ideologia oso anitzekoak, euskararekiko jarrera oso kontrajarriekin eta bar, eta denok esaten ziguten eta nafar direla. Orain, sartzen bagara nafar hori zer den aztertzera bakoitzarentzat, bakoitzak lotuko dizu oso kontu ezberdinekin. Eta askotan, ikerketaren emaitza da nafar identitatea hitz egiten ari direla, baina batzuk Euskal Herriarekin lotzen dutela eta beste batzuk Espainiarekin. Euskararen legio hontan idatzita eta jasoa dago euskara nafar guztion ondarea dela. Eta jasota dago euskararen zabalkunde eta saretze eta trinkotze horren alde egin behar dela. Orduan, euskararen legea ez da betetzen. Hortik hasteko ez da betetzen. Baldin eta nafar guztiona baldin bada euskara eta legeak hori baldin badio. Ez da posible. Euskara hitz egitezen gune batean ere euskarak presentziarik ez izatea, baldin eta Nafarro osoko ondare bat baldin bada. Bestela, esantzazu legean, esantzazu garbi ez, euskara Nafarro iparraldeko ondarea da. Orduan, euskararen legionek ekarri du hizkuntzak ez osasun horik izatea, ez gehiago hitz egitea euskaraz gero eta okerrago hitz egitea, Nafarron artean, esan dudan muga psikologiko hori areta handiago izatea, gero eta sinistoa izatea, batzuek espainolak direla, besteak euskaldunak direla. Nik uste dut, ekartzen duena, zuk hitz egin dezakezu, zuk erdizka eta zuk ez, horrek ekartzen duena da, euskararen prestigioa edo euskara ez daukan balioa ez izatea, edonon. Esatea baztango bat izuk egin dezakezu euskeraz, bale eskerrik asko, ez? Eske, badirudi horrela dela, ez? Hau jarriko dizut, hemen zure eskubidea da, lasai egon. Bai, horrek entzen dio prestigioa euskarari eta garrantzia euskarari. Eta era berean, tuteran esaten dizutenean, bueno, hemen ez dugu ezer jarriko, oso gutxik hitz egiten zuten hau jarri zenean, orduan ba, horrela geratuko da, edo esaten duzuna, edo okerrago. Aurrera, orduan ikustu dut, ematen dio, ez, hori, euskarari balioak entzen diola, baina edo non. Nik umetatik sentitu dut hori, umetatik sentitu dut ni Iruñean ezin izan izela lasai bizi izan, esan nahi dut ongizate emozional hortatik. Beti borroka personal bat izan delako, euskaraz galdetzea, euskaraz erantzutea, eguneroko borroka bat izan da hori. Eta orain Gorritin bizi naizela, borroka horrek hor dirau. Bai, badakit ez dela berdin Tuteran edo Gorritin bizi, gu baitugula euskararen legio honek ematen dizkigun abantaila batzuk, hori lotuago ikusten dut nik legea idatzi zenean inguru hortan zegoen errealitate linguistikora. Osea, ez da euskararen legeak ekarri duen zerbait hori. Lehendik hortzegoen eta euskararen legeak kasu honenean zer lortzen du? Ba, zonalde euskaldunean euskara euskararen osasun galtze hori motelagoa izatea beste tokietan baino. Gure zonalde ez euskaldunean ba, aukera asko eman dizkigu, bai, hoiei esker, ba, eskaintza
askotan, ez, atera da iragarri da, ez? Ze eskaintza sortu dituzten, ba, euskaldunok euskaraz aritzeko. Eta agerraldiarekin herritarrak, ez? Pixka bat hori izan da filosofia. Herritarrak, ba, herrietan euskara arnasgune batzuk sortuz, etzeudenak edo aspaldian utziak zirenak eta berreskuratu edo talde berriak eratuz, ez? Orduan, ba beti, ba, igual gorritin badauden aukerak, ez? Sortzen dira, sortzen hasi dira, bai? Edo berreskuratu dira herri askotan. Euskal nazio identitateak ikur bezala hartzen badu euskera, legitimoki egin nahi duen proiektu politiko hori martxan jartzeko, subjektibotasuna, demagun, nafar direna eta espainol sentitzen direne, esanen dute, ba ez dute euskera nahi. Ze euskeraren eskutik, euskal nazionalismoaren zabalera edo edapena etorriko da. Eta nik ez dut proiektu politiko horrekin bat egiten. Nire ustez, gauza bat, gaztelera ere bada Nafarroako hizkuntza. Eta nun jartzen duzu muga historikoa. Baina hori zinek, esan nahi dut horrekin. Ez du inorkukatzen hori. Batzutan euskaldunen aldetik nik sentitzen dut, edo entzuten dut, gaztelera inposaketa bada, gure hizkuntza propioa ez da, bada nire hizkuntza propioa. Gaur bai, gaur noski badela, derri hor. Baina, eta gaur, eta noiz jartzen dugu muga historikoa gaur horretan, esan nahi dut, noiztik dago gaztelera Nafarroan. Eztabaida historiko horretan sartuko gara. Ez. Horregatik diot, eta orduan Nafar elebakarrak diren hori ni baino Nafar gutxiago dira. Eskuin Nafarrak, osea, ez UPNek da ez dirudienez PSOEek oso garbi euskarekiko ere jarrera. Ez dute errekonozimendu hori ingo, ez dute pauso txikienik ingo, beraien... Redito elektoralik ez dutelako aurkitu. Horregatik, no? Beraien jarrera aldatzeko, orduan, zein da estrategia, zeinik behar du estrategia, zerbait aldatu behar dugu. Instituziotetik kanpo, zinorko. Ba, noski, hori da, baino, neke bat ere badago gizartean, euskaldunaren gan neke handi bat dago, dinosauri handi baten aurkari gara dago, aspaldi, orduan. Gauza hau da, lege hau hemen dago, ez dago korrelazio politiko nahikorik aldatzeko eta dirudienez ez da egongo epertainean, euskararen egoera gero eta gordinagoa da, zonalde euskaldunean ere eskubideak ditugun zonalde hortan gero eta gutxiago eta gero eta okerrago hitz egiten da euskaraz, baina ere inguruan mintzat oso nabarmen ikusten duenik hori, azken 15 urteetan, 10 urteetan atzeraka izugarri bat egon delako, izugarri bat. Orduan, nola hurbildu euskararekiko jarrera kontrakoa duen horrengana? Ba, nik berro diot, presgaude ikur hori askatzeko. Nik adibidez esan behar dauka tuteran erraritate, osea adibidez, orain ze familiek eramaten dute orain, zeinek egiten du autua bere seme alabek euskaraz ikasteko, oso profil ezberdina dela nire ni txikian nintzeneko profila. Eta oraingoa, eta nik ez nuke esango, orain aukera hori egiten duenik, justo nazioa edo Euskal Herriarekin, ez, bat datorren familia, bat denetarik. Ni bersotan hasi nintzenetik, eta pixka dirudi publiko edo agertoki publiko batean lan egiten hasi nintzenetik, euskararekin harremana izan dute, horri esker, nire osabizea batzuek, harreman goxo bat izan dute, eta euskararekin harreman hori izan dutenetik euskararekiko hien jarrera guztiz aldatu da. Zer esan nahi dut, Nafarroan euskararekin harremanik ez duten euneko izugarria da, zaitu euneko 73 edo erabateko... 73, bai. Orduan nik nire esperientzia propioa ikusita dut, euskararekin harreman, zuzeneko harreman bat, harreman goxo bat duten momentutik haien jarrera aldatzen dela, horregatik hortarako da lege hau. Harremanik izan ez dezaten. Ze badakite euskarekin harreman goxo bat dagoaten momentutik, Nafar horiek haien jarrera aldatu egingo dela.